Barakaldon, pasain mendeko lehen urteetatik aurrera, egon baziren erraldoiak, udal erraldoiak, ezta? Eta horiek iraundu zuten 1986 urtera arte, gutxi gora bera. Azken urtean gainera, izan ziren laguntasunako kide batzuk zeinek eramaten zituzten erraldoi horiek, udalarenak. Baina, zoritxarrez, eta, badakizu nolako patrimonioa leku batzuetan zaintzen da asko, beste leku batzuetan gutxi, eta Barakaldon zoritxarrez udal erraldoiak desagertu egin ziren. Egon ziren 6 erraldoi izan arte, hori gerra baino arinago. Baina gerra ostean horiek desagertu ziren, eta gero Pedro de Goiriena, hori eskulangile bat, eskulanguntzan zegoen artista bat sortu zituen 2 erraldoi berri. Izan ziren, 2 baserritar, bera zen Komikos de la Legua taldearen kidea, eta horren inguruan farandularen inguruan zegoen, eta bera zen artisagoa, eta sortu zituen bai Barakaldoko erraldoi bi horiek, baserritarrak, baita inguruko herrietan beste figura batzuk, baita ere Barakaldonen egon zen Gargantua bera sortu zuen, Pedro de Goiriena. 1988 urtean, 17an bat, hasi ginen laguntasuna bueltak ematen patrimonio honi bultzada bat emateko eta berriro Barakaldon erraldoia sortzeko. Lehenengo mementuan proposamen bat egin genion, urte horietan Barakaldon ziren udal kultur arduradunei, da ideia ez zitzaien asko gustatu, eta beraz aukeratu genuen gure aldetik konpartsa bat laguntasunaren barruan sortzea. Hori egiteko zer egin genuen? Alde batetik lehen egon ziren 2 erraldoien figurak berreskuratu, zera da 2 baserritar, guk Txomin eta Tomasa deitzen dituguna, eta beste aldetik Barakaldoko historian inportatze handia izan zuen personaje bat. Zeda Galindo de Retuerto izan zen Barakaldoko elizatearen sortzaileetako bat, 3 izan ziren, bera izan zen haietako bat, eta haren emaztea Maria de Ayala. Eta 4 figura horien inguruan hasi ginen Barakaldoko erraldoien konpartsa berria sortzen. San Vicenteko jaiak, baita Rosario erromeria, guk berreskuratu genuena bertan, San Vicenten bertan, eta baita ere El Carmen jaiak. Horiek dira 3 leku importantenak. Horiez gain, Barakaldoko edozein auzoan eta inguruko herrietan bebai aritzen gara. Izaten ditu urtean zehar hori, 25 emanaldi inguru urtean zehar. Gustatzen zaigu urtean behin edo bitan Barakaldotik kanpo joatea, bai Bizkaian inguruan eta baita Bizkaiatik kanpo. Behin baino gehiagotan, iparraldeen Lapurdin egon garan, Kanbo herrian, horko konparsa gonbidatuak. Indarra baino ekilibrioa behar da izatea. Erraldoiak eramateko gakoa dago, nik beti esaten dut, ekilibroan indarran baino. Lortzen baduzu erraldoia orekatua egotea, horrekin eraman dezakezu edonora. Eta gero ritmo apur bat egiteko. Seguk egiten ditugu dantzak, dira balsak, habanera, txulalai, kalejirak, orduan ez dut esan nahi dantzari izan behar dena, baina ritmo apur bat bai erakutse behar da. Gu ez daukagu erraldoi txikia, badakigu esate baterako gure lagunak Trapagako konpartsako lagunek badaukatela erraldoi txikia, eta umeren batek nahi banu ensaiatzea, esaten diegu Trapagara joateko, eta gero han hasteko hango erraldoi txikiekin. Egu bakar ditugu erraldoi handiak eta pisurunak.
leku eder honetan, San Vicenteko Elizateko plazan egiten ditugu entsegu irekiak, eta baita ere, inor nahi badu parte hartu gure konpartzan, laguntasunatik pasatu desan, da gurekin egon desan, eta hitz egingo dugu, eta ziurazki pozik atarako dela, eta erraldoia dantzatzen. Animatuko nuke, bai umeak etortzeko gure atzetik animatzen, eta baita gazteak ere gure konpartzan sartzen.